Txalo bero bat, eurentzat. Zazpigarren sailkatuak, Paul Eizmendi eta Eider Manso. €110 eurentzat ere. Seigarren bikotea, Jone Uria eta Julene Otegi. €110 eurontzat ere. Bosgarren bikotea, Josune Arakistain eta Alaitz Eskudero. €165. Laugarrenak sailkatu diren Beñat Gamboa eta Maider Azkarraga. €100 eurontzat. Javier Zuluaga, Koral Elkarteko presidenteak, emango die, orain, trofeo berezia Bizkaiko trikitixa ondoen joduen bikoteari, Ander Beldarrain eta Eider Iraola. Jose Mari Iriondo, fandangoaren egileak, Garraiz fandangoaren egileak, emango diezaria, fandangoa ondoen joduen bikoteari, Itxaso eta Irune Elizagoien. Asier Ibarra, Zaldibarko BBKko zuzendariak, Pandero Jo Leonenaren saria, Eider Iraolarentzat. Bueno, eskerrik asko, lehena bizi hirugarrengo urtez ematatik sari hau, gero nere familio zuai, lagunai, entzule guztiai, apoiatzei guren guztiai, eta
eskerrik asko eta... Jazta. Azkoitiko udaleko kultura zinegotzia den Ibon Arrietak 3. saria, Xabier Urtasun eta Eider Pikabeari. €230 eta trofeoa. Rafael Urizar, Zaldibarko Kultura Zinegotziak, 2. saria, Ander Beldarrain eta Eider Iraolari. €265 eta trofeoa. Barkatu, nire naiz jungo bait batzuk esan gabe. Aurrena eskerrik asko 2. sari hau emateatikan, eta Zaldibarko udaletxea ere bai, eta hori joko udaletxeai autobusa antolatu dulako. Eskerrik asko, aiei. Bertotan figatu bazeazten ere amai dedikatu jot, baina 2. saria hau nire aitai dedikatzen jot ezin izan dulako gaur etorri. Eta bukatzeko azkenengoz, bizitzan pertsona importante banetzat emaitza hauek lortzen laundu iguna Biloi, Kristina Solano, zutzat. Batxaloak eurentzat ere. Eta lehenengo saria eta txapela emateko Arantza Baigorri, Zaldibarko alkateak, Itxaso eta Irune Elizagoieni, €330 trofeoa eta txapela, nola ez? Zorionak denoi, batez ere txapeldunei, 2011ko txapeldunak, Euskal Herriko trikitilari gazteen 20. txapela daramate. Eta orain piezatxo bat joko dute baina Zaldibarko udalak eta koral elkarteak lanean jarraitzen dute txapelketa honek aurrera egin dezan. BBK, Eusko Jaurlaritza, Bizkaiko Foru Aldundiak, Azkoitiko udalak eta Aguraingo udalak eskaintzen